Kaixo, kaixo, nire supertxiki maiteak, zer modu zaudete? Botereak azten eta azten? Supertxiki batean bilakatzen aizea? Ziur nago baietz. Gaurkoan, oso gai eder baten inguruan ibiliko gea. Bakizute zein dan? Baldakizu zure bizitzako pelikula osatzen? Baldakizu zein izatea nahi duzun? Edo lotan gaude. Esnatu, zeren orain eta hemen, zure bizitza 10 urte barru nolakoa izatea nahi duzun, deskribatuko dugu. Ze iruditzen, politia, jarraitu, aurrera supertxikiak. We had a land, a Holy Spirit side side. River of tomorrow, dance away their sorrows tonight. Supertxikien 3. liburuan, 5. atalean, gure boskote txikia beraien pelikulak idazten dituzte, zehazten dituzte, xehetasun handiz. Zupresaltzaude hortan zentratzeko, bai, zuzendaria izateko prest zaude, zure bizitzako zuzendaria izateko prest, ziur nago baiet. Esnatu amez gaizto honetatik, eta sortu ezazu zure pelikula. Adibidez, Luarrek bere pelikula osatzen du 5. atalean. Berari asko gustatzen zaio antzerkia, eta bere burua irudikatzen du, kriston txaloa jasotzen antzerkiaretoan, lotxa guztia galtzen duela beste aurren antzesteko, danak pozik eta oso gogotsu juten direla bere antzerkiak ikustea. Bestalde ere, bidaiatzea oso gustoko duenez, irudikatzen du bere burua lagunekin mundu osoan bidaia ezberdinak eta txoko ezberdinak ezagutzen eta posik. Eta ahaztu gabe, noski, 10 urte barru bere mugikorra edukiko du eta nahi duenean amatxorekin hitz egin dezake. Baina badakizu zein den gure pelikula egi bilakatzeko sekreturik garrantzitsuena? Ez da bla idatzi, nola ikusten gean, zer lortu nahi dugun. Sentimendua aplikatu behar dugu, emozioa. Gure eskena hori irudikatuta, sentituta, poza, eskertza lortu dugulako, boteretsuak badakigulako nola sortu gure bizitza, erabat liluratuta, oso garrantzitsua da emozioaren ezaugarria hemen. Hasi buruare ematen, eta partekatu iezadazu zure pelikula 10 urte barru. Edo, hau sortzen bazara, bideo bat ere bidali dezakezu. Deskribatuz nola zaren 10 urte barru. Beste adibide bat jarriko dizut, Mariak ere nola deskribatzen duen 10 urte barru nola izango den bere bizitza. Horra adierazten du liburuan. Jeikitzen dala, badoa bere ikasketa kutxunetara, astronomia gustatzen zaio, bizitza ulertu, bai, eta konturatzen da nola sortu dezakeen nahi duen bizitza. Bestalde ere bere ilusio handia zen, dantza akademia bat eratzea, eta hortxe lortzen du, txikiei dantzan erakusten die, eta Euskal Herriko dantza txapelketa irabazi egiten du ere, bai. Eta gero ere nola partekatzen duen familiarekin, bai, eta nola laguntzen duten elkar. Badakizute ere zer dion nire semetako batek? Bere burua ere irudikatzen du
Primeran, futbolean gozatzen, autokarabana bat erosten eta nahiarekin munduan zer bidaia egiten, txokoak ezagutuz ere bai, noski mugikor bat duela, pantailitiz, eta baita ere, liburu asko dituela irakurtzeko. Asko gustatzen zailako ere, irakurtzea. Bueno, zure zai gelditzen naiz, pelikula eder horren zai hemen erekin partekatu. Bale? Hasi martxan, aurrera supertxikiak!